Esaldia bukatzen ari nintzen unean bertan gogoan hartu nuen Aurelio Arteta pintorea. Ez dakit, Artetak ere bertigoa sentitu zuen, Pariseko erakusketa unibertsalean Espainiako Errepublikak izan behar zuen pabiloirako Gernikako bombardaketari buruzko kuadroa margotzea eskatu zionean. Bate daki. Dakidan gauza bakarra da, azkenean, Mexikora joatea erabaki zuela familiarekin, gerra albo batera utzita. Eta hori da orain garrantzitsuena. Artetak, senperrenak pasatu zituen gerran. Semerik zaharrena engainatu egin zuten tropa nazionalek. Bera aldiz, erresistentzian aritu zen. Beste hainbat intelektualekin batera, gerraren kontrako manifestoa jarri zuen abian Barcelonan. Antonio Machado, Luis Cernuda, Miguel Hernández eta Maria Zambranorekin bat eginda. Ordurako bere kuadro guztien gaia gerra zen. Gerra, behi eta berriz. Errepublika zaleen arteko liskarrez nekatuta, 1938an Mexikora joatea deliberatu zuen, emaztearekin eta bere bi seme txikiekin. Hantxe hartu zuten, Patxo Belaustegi Goitia eta Elbiria Arazonaren etxean. Hotel oso bat zuten Euskal Herritik zioa zen ezbesteratuei babesa emateko. Arteta, Amalia Barredorekin ezkondu zen bigarrenez, 1929an. Amalia, margolariaren modeloa eta laguna izan zen urte luzez, eta ezkondu egin ziren azkenean. Amaliak bazuen seme bat aurretik, Andres, eta beste bat izan zuten elkarrekin, Aurelio.